Esan dugu ezta, bromak aparte, Euskaltzaleen topagunearen 3. kongresu honek seguru mugarri bat ezarriko duela mugimendu euskaltzalearen bilakaeran. Asmo horrekin, elkartu gara gaur behintzat guztiok, eta asmo berdintsua edo igualtsua zeukaten orain 40 urte, Arrasate Euskaldun dezagun elkartea sortu zutenek. Euskararen erabilera Mondraueko bizi esparru guztietara zabaltzea. 1983an sortu zen AED, gutako asko oraindik ere hortxe, katamiuka genbiltzala, bakarren batakaso jaio gabe ere. Balda, 83an jaio etzenik hemen tartean? Bueno. Gazteak nola erakarri ere, hori izango denez gaietako bat, nahiko baikorra da, uste nuen gutxiago izango zirela, gauzak danak esate aldera, uste nuen gutxiago izango zirela, eta bada zerbait. Kontua da, Arrasate badakizue Euskal Mugimenduaren sorleku izan zela, eta hain zuzen ere AED-ri esker, Euskara elkarteek badute helduleku erreferentzial bat. AED-ri egokitu izan zaio, aintzindari izate horrekin, baskotan gainerakoi ere, musikaren ariora dantzatu behar dugun erakustea. Eta horregatik, kongresu honen atarian, merezimendu osoz irabazitako lekua eskaini nahi genioke AED elkarteari, beraz, mesedez, igo dadila holtzara, Einaut musika Olasagasti AED-ko lehendakaria. Esker. Eskerrik asko Einaut, kongresu honetara etortzeagatik, eta esan dugu ezta, AED-ek 40 urte bete ditu aurten, zorionak ezer baino lehen, ez da marka makala ezta, bestelako ospakizunak eta badakigu 40. urte urren hori borobila izan dela, 83an gauza asko sortu zirelako antza, baina Arrasaten garrantzitsuena hauxe, AED sortu zela. Ze sensazioarekin iritsi zarete urte urren honetara? Bueno, sensazioak nik beti galdera hau ustez bada urtutxo batzu da galmazatela eden, eta ez da lehenengo aldia galdera egiten didatena. Alegia ez garela oso originalak. Originaltasunak gero agora kontzi dugu planteamendurako. Nik bai esaten duena beti, edo antzera da, gazi gozoa. Gazi zezentzutan, azken finean, Euskara Elkartea bisioa da, Euskara Elkartea. Eta berri hoberik ez duteko gongo, Euskara Elkarterik behar izatea baina. Hori da gazi puntu hori. Baina gozotasuna ere horri bere aldea eman behar zaio, zeren eta azken finean 40 urtean jendeak ikusi du eta sentitu du, benetan behar dugula azken finean horri eutxi eta horri bultzada eman, azken finean horretarako gara gudanok ere, sinisten dugulako benetan behar dugula hori ekin eta honetan ari. Eta gozotasun hori, benetan ez gaudelako bakarrik eta badugulako. Aurrera pausoak haunitz, ez da, 40 urte hauetan, baina hemen beste tokitan bezalaxe ere, katuak oinutxik eta erabilerarenean hortxe, gakoa? Bai, hori nik uste dut betiko gure eztabaida izaten da, nuzunen tabernako maila edo tabernazkan poko maietan ere, eta bai, nik uste dut zalantzari gabe, eta gauko kontuzuare horretara datoz, bazkintinen nahi duguna nola baita, gure salto horia lortzen dugun behingoz egitea, ez uste lehenengo aldiz hori buruz egin dugunik, ikizta ere, eta bai, zalantzari gabe nik uste dut irikizegula momentua, eta kongresu honetako hainbat bide horrean arredutako hainbat ekintza horretara datoz. Horretan, esperantza hori benetan gauzatzen dugu. Etorkizunari begira jarriko gara kongresu honetan, eta hori beraz erronka nagusietako da dintzat. Horixe da, hain zuzen ere, ilusio, lehen esan dute, gozotasun horren barruan ere, nik uste dut esperantza eta ilusio ere sartu behar dugula. Azken finean, hemen gauden guztiok, eta hemen ez daudenak ere, azken finean, hori behar dugulako. Eta azken finean, salto hori man behar balin badugu, da nola behar dugulako. Eskerrik asko Einaut, eta izan daitezela beste 40 urte, gutxienez. Eskerrik asko.